Gaurkoan, hemen bildu gara, ez digutelako beste aukerarik uzten. Ez digute beste aukerarik uzten, etengabe, herritarrak gure etxetatik botatzeko saiakeran gabiltzan horiek. Beraien poltsikoak betetzaren aitzakian, gure bizitokiekin jolastu dezaketela uste duten horiek. Oraingoan, Maria Angelesi tokatu zaio, hau bere azalean bizitzea. Banku, funts buitre eta epaile, etxebizitza eskubidea, ilusio hutsa dela gogoratu digute. Beste behin ere. Horren aurrean, guk garbi daukagu zein den gure eginkizuna. Elkartasuna eta elkartasuna. Aztarrikako gazteek, herrian, arazoari aurre egiteko sortu dut plataforman parte hartzen dugu. Eta beraz, dei egiten diogu gaztere guztiari, eta bidean ez herritar hori, beste alde batera begiratzeari utzi, eta antolatzen diren deialdietan parte hartu dezaten. Herrian bakarrik salba dezakelako herria, batu betez ebarro gara.